क्यों बरपा थोड़ी सी जो पीली है Arraroa iruditu zitzaidan ostatu hartan beste bezerorik ez egotea. Gainera, nire logela oso desatsegina zen. Baina hori etzen txarrena. Bakarrik geratu nintzenean, ate bat ikusi nuen ohearen ondoan. Ateak beste gela batera eramaten zuen. Ez zeukan kisketarik, eta zuloz beteta zegoen. Zuloetatik begiratu, eta sarreran topatutako morroi haietako bi ikusi nituen beste aldean. Ohean jesarrita zeuden, ez ere egin gabe. Zertan ari ziren? Lapurreta egiteko unea proposari itxaroten? Ikaratzen hasi nintzen, eta neure burua babestu behar nuela erabaki nuen. Ate hura motxilan neraman giltzarrapoaz itxi nuen, eta zuloak komuneko paperaz estali nituen. Gero, gelaz kanpoko komunera joaten ausartu barik, ohean etzan nintzen, eta gau luzea pasatzeko prestatu nintzen. Istorioak, gertakariak, berriak kontatzen ditugunean, ideia batzuk azaldu nahi izaten ditugu. Entzun dugun pasartean, hauek izan dira ideiak. Ostatua utzik. Gela desatsegina. Ate bat, kisketarik gabe eta zuloz josita. Ondoko gelan, morroi arraro bi. Atea itxi, zuloak estali eta gaua pasatu. Ideia horiekin narratzaileak paragrafo batzuk idatzi ditu. Esaldiak egin ditu, esaldiak lotu, informazio osagarri eman. Saiatuko gara gauza bere egiten? Gogoratuko dugu non dagoen istorioa. Jon ostatuko gelan dago, atea giltzarrapoz itxita, kezkatuta. Historiarekin jarraitzeko hurrengo paragrafoa egiteko ideiak aukeratu ditu idazleak. Berehala, ate joka hasi ziren. Atean, langile bat agertu zen. Langileak Iribarre egin zuen. Galleta bat eman zion. Jateko eskatu zion. Ideia horiek esaldietara ekarrita, honelako paragrafo bat idatz daiteke. Ate joka hasi ziren. Ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak Irribarre egin zidan. Galleta bat eskaini zidan, eta jateko eskatu zidan. Esaldi horiekin gertatutakoaren ideia bat egingo du irakurleak, baina ideia argiagoa izatea nahi badugu, honela osa dezakegu paragrafoa. Hasteko, irudia berazteko, osatzeko eta zehazteko ideiak bilatuko ditugu. Informazio gehiago emango dugu. Gauerdian jo zuten atea, galleta eskuan zekarren, gizonak urduz zerbait esan zidan. Begira geratu zitzaidan. Ideia horiek esaldietara ekarrita, honelako paragrafo bat idatz daiteke. Gauerdian, ate joka hasi ziren. Ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak Irribarre egin zidan. Eskuan zekarren galleta bat eskaini zidan, eta urduz zerbait esan zidan. Galleta jateko eskatu zidan, eta begira geratu zitzaidan. Horrela, irudi argiago bat egin ahal izango du irakurleak, ezta? Eta ezaugarri batzuk gehitzen baditugu? Horretarako, galdera hauei erantzun aldiegu. Lehenengoa, nola hasi ziren ate joka?
zarata handi eginez. Nola zabaldu zuen atea? Zalantzati. Nola egin zuen Iribarre gizonark? Hortzagin erdi ustelak erakutziz. Nola eskatu zidan gaieta jateko? Keinuka. Eta badugu paragrafo berria. Gauerdian, ate joka hasi ziren. Zarata handia eginez. Zalantzatxu ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak Irribarre egin zidan. Hortzagin erdi ustelak erakutsiz. Eskuan zekarren galleta bat eskaini zidan, eta urduz zerbait esan zidan. Keinuka galleta jateko eskatu zidan, eta begira geratu zitzaidan. Orain gogoratuko dugu bidea. Hasteko, kontatu nahi ditugun ideia nagusiak aukeratu eta antolatu ditugu. Ideia horiekin behin-behineko paragrafoa idatzi dugu. Paragrafoa aberasteko ideia osagarriak bildu ditugu, informazio gehiago, zehaztapen batzuk, eta horiek jasota behin betiko paragrafoa idatzi dugu. Bueno, eta orain zuretzan da, zeu zara protagonista, imaginatu nola bukatu zen gaietaren istorioa eta idatzi ikasi dituzun pausoi jarraikiz. Ea lagungarriak egiten zaizkizun.